talde bat aukeratzekotan, azken aldin asko markatu nagoen talde bat aukeratzuet, Kiasmos, bikote bada, Islandia eta Faroe Irlatakoa, elektronik eiteue eta gure taldiantzako, misentzako, nik uste referente bat izan dela eta inspirazio iturri importante bat. Disko bat aukeratzeko, erabakiet aukeratzea Metallica S&M, San Franciscoko Sinfonikarekin grabatutako diskoa, zuzeneko disko bat. Disko honek lortuzun ni musika gitarra hartu eta benetan kantak beste sakontasun batian jotzen saiatzea eta honekin hasi zen nire bidaia esango dugu musika munduan. Erabakiet Pearl Jamen 10 diskoko Black kanta aukeratzea. Talde honekin gaztarua ere markatu duzian talde bada eta disko hau bereziki 1000 buelta eman da gero bertan kriston ere serkik daude eta bat aukeratzekotan hauxe ez, honekin ibili naiz aurreatatzea eta bukaerako ahotsak eta bidaiatu arazite izue eta kriston diska, kriston ahotsa edi bederrena, gitarrak ere zoragarrik, bajua 3 sokako, 12 sokako bajua kristona eta oso berezia bai. Ni naiz bereziki letrazalia, baina asko gustatzen zait letrak musika edo ahotsarekin batera lortzen duen efektu hori, ez? Eta badago esaldi bat Queens of the Stone Agen Go with the Flow kantuan, I want something good to die for, to make it beautiful to live. Eta nola kantatzen duen eta benetan markatu nauen esaldi bat eta igual ez dauzkat hainbeste esaldi eta hau bai da beti urtetan zehar markatu nauen esaldi bat. Eta gerturago etorrita, Physis vs Nomosen diska batian, hauen sinfonikoa kantuan, esaten du zuhaitz gaixoetatik fruiturik onenak. Eta nola kantatzen duten eta zen indarrekin dijoan eta esaldi hori lehenengo bueltatik sartu ziteiten buruan eta indarra handia dauka. Musikari bezala asko ezagutu nunean burua esplotatu garazi zidana izan zen Antonio Carlos Jobim, bossa novaren sortzailetako bat. Eta iruditzen akordiak eta ze kolore sartzen zituen eta izugarria oso aberatsa iruditzen zitzaiten. Eta aparte badauka gaitasuna egiteko gai oso oinarrizkoetatik kantu borobilak badauzka nota bakarreko samba edo desafinado ere badauka diala adar jotze badia azken nian, baina kriston kanta egiteko gaitasuna daukala. Eta, baxu jole bezala, bai dala referente bat Nando Neira, Euskal Herrin sortu diren talde pila batetan baxu jolia da, daukan kalidadea kristona da, eta, referente bat, noizbait olako baxu jole izatea iritsiko banintz, kristona izango litzake. Eta nahi nuen ere aprobetxatu, nik elkarlanian ibili naizen musikarikin, Ixak Arruti ere nahiko nuke aipatu, daukalako izugarrizko gaitasuna, parte berriak sortzeko momentuan, ezagutza, laguntzeko gaitasuna, laguna ez izatiaz aparte, oso referente ona. Etxian vinilua dakau eta CD-ak ere entzut ditugu batez ere. Eta kotxian MP3-a daukat, USB txiki badakat, eta hor iten detena da erositako diskuak CD-an badia behintzat MP3-a pasa eta kotxian sartu. Eta gero, kalian edo lanian edo, askotan streaminga erabiltzen dela. Azken aldin, kontuatu naiz, badaudela leku batzuk ezagutu gabe joan eta lagunakin da bueltatzen zela bertatik, ez? Eta orokorrian bada jende bat
kontzertu antolatzen dituna, interes propiotik eta gustuko taldeak antolatzen dituna, eta horien artean nahiko nituzke azpimarratu batetikan Gernikako Iparragirre, horixe ez, iritsi ginen area jotzea, aurkeztu ziguten bertako jendia, bertako lekua, zetoki, kariño bereziakin hartu gintuzten, eta kristona izan zen. Beste aukeratako bat Leitzako gaztetxea ere izan da, berdina ez, daukaten gutxi horrekin, emate izute dana ez, eta hori handik bueltatu ginen, izen eta abizenak ezagututa, eta jendeari estima handia hartuta, eta oraindik ere, kalean ikusizkero edo kontzertutan topatuzkero, beti ere kaso egiten dieguna. Eta azkeneko leku bat ere, Markinako gaztetxien Okerra Kriuk iten duen lana, azken ostiralian egon ginean jotzen, eta hoxe, eske bueltatu ginen txoatzen, ze ondo, afaria latza, tratua oso gertukua, eta hoxe, lagun berrekin da bueltatu ginen handik. Areto bezala nik beti eukidet maitasun berezia gaztezenako aretu bai ez. Hor ikusi du kontzertu eta jaialdi oso bereziak, izugarrizko energia zeona, izugarrizko girua sortzezana, eta soinu aldetik ere kristona zana. Eta egia da, azkeneko urtetan antzerkira dedikatu dutela, eta gure kolektibotik, balio dutetik saiatu geha hori burrukatzen, baina, badirudi erabaki batzuk hartuta duela horrekiko, eta, intxaurrondo ere, beharra datokila, baina guk egia da, bizi izan ditugula gau historikoak esango nuke gaztestena. Gure kuadrilan, 2018an Queens of the Stone Age ikusten egon ginen Matkulen, Madrilen, eta markatu zuen honek, egun oso historikoa izan zen guretzako, gure kuadrilarentzako, egon ginen lehenengo filatan, arnasa ezin buelta emanik, saltoka, eta izan zen, beretan, oso berezia, nola bukatu genuen denok txikituta, baina bihotza bete-beteta ez, eta behaien jarrera ere, bazegoen hor gure aldamenian bipeko gune bat, eta Josh Homik esatezun bip horrek ezintzula horre hon, eta usteko jendia izartzen, eta izan zen oso berezia. Eta baita ere, oso modu desberdinean, baina aurten 2025ko ekainean egon ginen Lasako Elizan, Bloinen azken kontzertua ikusten, eta izan zen, Oilo Ipurdiak egon ginen, lehenengo segundutik azkenera arte, malkuak ere bota genitun, nola posible lau lagunen gaitasunarekin, eta kandelatxo batzuk, eta halako baten kuadrilla bat, abesbatza bat, aldameneko herriko lagunen artien sortutako abesbatza batek, izan zen oso hunkigarria, eta han, bueltatu ginen handi, ez dakit, indar berrituta. Lehenengo disko erosi nuna izan zen Red Hot Chili Peppersen By the Way. Nik anaizarragoa azkat, eta gure txian disko piratak egon dira aspalditik, eta orduan nik nahiko berandu esango nuke erosi nula lehenengoa, eta nire anaiai oparitzeko izan zen gaina. Gero, ez zion grazia handerikin, baina, holaxe. Eta baitaren nahiko nuke aipatu atal hontan, nik DBH bin eta matematikako irakasle bat eduki genula, Leire Gutierrez, eta arek jolasak eta prestatzen zituen, eta irabazliak disko bat eramatezun. Eta nik batian eukin nun suertia eta tokatu zitzaiten diskoa etxea ematia, eta hau izan zen Berritxarraken eskuak eta ukabilak. Gerora ere, milioi bat buelta eman diogunak, eta musu bat Leireri oso eskertuta. Erosi duten azken diskoa, viniloa izan da, Obego taldiarena, lehenengo lana da, Mutrikuko talde gaztia, eta ata dute oso disko interesgarria, rock eta metalan artean, baina harmonia oso berezik, eta melodiak ere hotxa eta
oso interesgarria eta asko gustatu zaitena bai. Erosi nien laguntasunagatik hasiera batean, da gero entzun da, esan ostras, hemen gauza interesante asko dago, así que eman entzunaldi bat alba dezu.